Tarte hau Tolosa Motorrek aurkezten du Peugeot 5008 auto berriarekin. Should've seen it coming when the roses died. Should've seen the end of summer in your eyes. Should've listened when you said goodnight. You really meant goodbye. Beroa, horixe izan da Teirute mendi maratoiaren aurtengo protagonista. Eguzkipean Tolosaldeko hiru tontorrak azkarren pasa dituena Ismail Razga izan da. 4 ordu 18 minutu eta 55 segundu behar izan ditu lasterketa amaitzeko. Bigarren postua Carlos Garziak lortu du. Honek 4 ordu 22 minutu eta 55 segunduko denbora egin du. Hirugarren postua Goar Lopetegi Ibartarrak lortu du. 4 ordu 44 minutu eta 27 segunduan lasterketa amaituta. Lehenengo 10 postuetan eskualdeko beste ordezkari bat ere helmugaratu da. Iban Agirrezabala Berastegiarra. Honek 4 ordu eta 54 minutu behar izan ditu maratoia burutzeko. 7. postuan amaitu du lasterketa. Hoy mucho calor y como ves, hoy un día de calor. Sí, es una carrera vale mucho para mí porque ha ganado el año pasado en 2016 y he vuelto a ganar este año en 2017 y estoy muy contento de estar aquí otra vez. Emakumezkoetan azkarrena Oiana Azkorbebeitia izan da. 5 ordu 17 minutu eta 17 segunduan amaitu du lasterketa. Bigarren postua Amaia Larreategik lortu du. 5 ordu 42 minutu eta 20 segunduan lortu du helmugara iristea. Lehenengoak baino 25 minutu gehiago behar izan ditu proba amaitzeko. Hirugarren postua Amaia Amantegik lortu du. Eskualdeko ordezkari honena Aitziber Murua izan da. Normalin beruaz, eta gau sufriduaz, injata oso luzea. Bero, lasizeratik bero, eran da era, baina zin eta, sufridu, da putxoa sufridu dut, Baterbe azkenenko zatitzen, bero, osoan bero omtitzen. Ez duten ibilbide esetzen, printzipio urten eta ikusi. Zoan duen gauzien, da ez duten esetzen izen ernioa putxoa, baina bestiek ez, da injataz oso horra. Pentsa duten baino luzia hauek, eta horrein, torra putxo bat jakin bari zer da. Eta hori, azte amaitzera, eta beruaz genien amaitu da, baina justo. Aurten Teirute mendi maratoiarekin batera, Teuite lasterketa ere jokatu da. Asier Alonso eta Jokin Lizeaga izan dira helmugara iristen lehenengoak, biak batera. Hirugarren postua Jon Solak lortu du. Emakumezkoetan Laida Elizekik irabazi du proba. Honen atzetik helmugaratu dira Amaiur Iglesias eta Itziar Mendudeza. Lasterketa beruatik eta niko gorra izan da. Hasieratik nire lasterketa egia fan naiz eta nire ritmora. Hasieratik aurrera jot eta ona ja bigarren tontorrera heltzen Jokine garranpon nau. Eta erabaki dut goiti bera minik hartu barik batera geiztea eta zer politxagoa Jokinekin batea helmugaratzea baino. Egizan, betorri naiz prueba ia, zatio, hotxaietik lesionat ebilin ez, eta orduan lesio batetik bestea, eta hobeto xigo, eta prueba bat ia, eta egin nun espero inondik inoa, irabaztea, nire helburu karrera bukatzea zen, da ondo bukatzea, eta sorpresa bat izan da.
and the earth was last night's bed. I don't know where I'm going, only God knows where I've been. I'm a devil on the run, a six-gun lover, a gamble in the wind. Yeah! Born into this world with this seal born with sin. Well, at least they gave me something I didn't have to steal or have to win. Well, they tell me that I'm wanted. Yeah, I'm a wanted man. I'm a goat in your stable. I'm what Cain was to Abel. Mr. Catch me if you can. I'm going down in a blaze of glory. Take me down. Want you to share. Tarte Auto Losa motorrek babestu du Peugeot 5008 auto berriarekin.